Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gure platoan zenbait gonbidatu izango ditugu. Alde batetatik, Aiora Renteria etorriko da, bera, Zea Maiseko abeslaria da eta disko berria aurkeztera dator. Eta beste alde batetatik, Jon Irazoki musikaria eta Lorea Lizarreta dantzaria datoz, urtarrilaren 31an Atarrabian kontzertua eskainiko baitute. Gaurko komunikabide desberdinen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak Sánchezek batasunera eta elkarrizketara bideratutako gobernu plurala aurkeztu duela dio. Honi jarraiki, azalean ministro guztien argazki eta datuak ageri dira. Horretaz gain, Notiziasek 2010tik N121A errepidean zirkulazio istripuetan 31 pertsona hil direla azpimarratzen du. Eta bestalde, Tuteran elkarretaratzea egin dutela sexu eraso bat salatu ondoren. Horretaz gain, Maialen Gurbindo eta Ane Lukin Nafarrak aurtengo Operazion Triunfo saioan sartu direla ere jasotzen du gaurko azalak. Eta bukatzeko, futbolean, Txinik klausula ordaindu nahi zuten taldeen eskaintzak baztertu dituela dio. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrak dioenez, Sánchez Podemos eta ERC-rekiko beldurrak bere izendapenekin baretzen saiatu da. Argazkian, Tutera eraso sexisten aurka agertu dela azpimarratzen du, eta honekin erlazionatuta 2019an 2 pertsona edo gehiagok egindako sexu delituen 7 salaketa ikertu direla ere dio azalak. Horretaz gain, Olaguen hildako 2 pertsonak lagunak zirela eta motorrekiko afizioa zutela aipatzen du. Bestalde, Nafarroako iruzur fiskalari buruzko 14 gako eskaintzen ditu gaur egunkari honek. Futbolean, Osasunak fokua Enrik Gallegorengan jartzen duela aipatzen du. Eta kulturan, Uitzik Inauterien Nafarroako egutegia estreinatu duela dio alde batetik. Eta Iruñea Beltzako zineman poliziaren ustelkeriaz arituko direla bestetik. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Albiste nagusi bezala, Joseba Azkarraga Sareko bozeramailearen hitzak erabiltzen ditu. Esanez, orain hitzetatik ekintzetara pasa behar dela. Argazkian aldiz, Eliseoak banaketa aukeratu duela dio, erretiroko adin finkoak entzeko iragarkiarekin. Bestalde, Pedro Sánchezen agenda izenen dantza batera murriztu dela aipatzen du Garak. Horretaz gain, Libian su-etena hautsi izenaren salaketa gurutzatuak nabarmentzen ditu. Gainera, soziologian doktorea eta irakaslea den Eguzki Urteagari egindako elkarrizketako esaldi bat ere dakar gaurko azalak. Joerek dioetonez, iparraldean euskal hiztunen kopuruak gora egingo duela esanez. Bukatzeko, kirolei dagokia honez, futbolean Erreala eta Eibarren garaipenak eta Barakaldoren porrota aipatzen ditu. Saskibaloian Bilbao Basketen garaipena eta pilotan Olaizola eta Urrutiko Etxearen garaipena. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Aste hontan, Arrotxapean, Txantrean eta Arrosadian bigarren euskaraldia aurkeztuko dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, Olaguen autoistripuan 2 gazte hil direla ere jasotzen du komunikabide honek, eta bukatzeko, Tuteran indarkeria sexista salatzeko elkarretaratzea egin dutela dio. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera goaz orain. Gaur astelenean, hegoaldeko haizea ibiliko da eta bolada zakar batzuk espero ditugu, batez ere egunaren bigarren partean. Lainogune ugari izango ditugu eta baliteke Ebro ibarrean eta inguruetan ez jasotzea. Giro eguzkitsua izango dugu oroar, naiz eta erdi mailako hodei eta goi hodei gehiago ikusi bereziki goizean. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango. Bihar asteartean hego haizea indartu egingo da eta bolada oso gogorrak espero dira. Temperatura minimoek gora egingo dute eta barnealdean baxuak izanagatik izotza botatzeko aukera aurreko egunetan baino txikiagoa izango da. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Isurialde Atlantikoan gradu pare bat igoko dira ziurrenik. Zerua tarteka hodeitsu agertuko da, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin, baina giro eguzkitsua gailenduko da oraindik. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1951 urtean, James Joyce Irlandar idazlea, 20. mendeko ingelesezko idazle garrantzitsuenetakoa hil zen. 1969ko urtarrilaren 13an gainera, Beatles taldeak Yellow Submarine albuma azaldu zuen.
eta urte bat beranduago, 1970 urtean, Marco Pantani txirrindulari italiarra jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Barañaingoekin hasiko gara. Urtarrilaren 30ko greba orokorra prestatzeko lehenengo bilera egingo da bihar herrigunean arratsaldeko 7:00. Greba orokorra Euskal Herriko eskubide sozialen karta osatzen duten eragileek deitu dute, eta hainbat atxikimendu izan ditu, besteak beste LAB eta ELA sindikatuenak, pentsiodunen mugimenduarenak eta bar. Greba orokorraren eskariak pentsio eta lan baldintza duinak ezartzea dira, baita eskubide sozialen karta bermatzea ere. Horretaz gain, negurako baragazten antolatutako jarduerak aurkeztu dituzte. Jarduera hauen artean manikura tailerra, bideojoko tailerra, inautirietako ginkana edo bihatz rokodromora ateraldia daude. Manikura tailerra adibidez, ostiral honetan izanen da arratsaldeko 6:30 doain lehenagotik izena eman da. Gainera, martxoak 8 inguruko jarduerak ere antolatu dituzte Barañaingo udalaren berdintasun arloarekin batera. Ilargi zikloa eta ziklo menstrualaren inguruko tailerra, berdintasunaren aldeko txapa tailerra eta emakumeak historian zehar erakusketa. Jarduera guztiak doainik izango dira bihatz rokodromora ateraldia izan ezik. Barañainen erroldatutako pertsonentzako 2 euroko prezioa izanen duelarik. Bestalde, gizarte eskolaren 2020ko lehen hitzaldia planetaren etorkizunaren ingurukoa izanen da, baina norbanakoen ikuspegia ardatz hartuta. Mikel Baztan biologo eta ekologista izanen da oraingo honetan gonbidatua, eta elkarteko kideekin batera entzuleen kontzientziak astintzeko saiakera eginen dute beste behin ere. Hitzaldia asteazken honetan, hilaren 15ean izanen da arratsaldeko 7:00 kulturetxeko lehen pisuko areto nagusian. Horretaz gain, telezentroak ere 2020ko lehenengo 6 antolatutako ikastaroen eskaintza kaleratu du. Argazkilaritza, Google, Photoshop, Word eta bar erabiltzen ikasteko aukera eskaintzen dute, eta matrikulak 58 euroko prezioa du. Izen emateak jada zabalik daude. Bukatzeko urtarrilaren 31 arte, Pruden Dominguezen egurrezko tailak erakusketa bisitatu daiteke kulturetxean. Antxoainen, igandean, dantza erakustaldia eskainiko dute antzokian arratsaldeko 6:00 eta 3,8 euroko sarrera ordainduta. Oholtzara salto programaren baitan, Antxoaingo Ezkabe ikastetxeko ikasleek dantza garaikidean eta sormen prozesuan lan bat egin dute dantzaz konpainiako nazioarteko koreografiekin egindako erresidentzia baten bitartez. Ikasleen koreografiak erakutsiko dituen bideo bat eta dantzaz taldearen 2 pieza ikusgai izango dira. Arangurenen bestalde, Ibarreko emakume eta gizonen berdintasunaren egoerari buruzko ikerketa diagnostikoaren aurkezpena egingo dute ostegunean. Urtarrilaren 16ean, 7:30 Aranguren Ibarreko udaletxean. Txostena 2019ko apirila eta azaroaren bitartean burutu zen, eta ezinbesteko ikerketa da berdintasuneko udal politikak martxan jartzeko eta konkretuki udal berdintasun planaren diseinua egiteko. Bukatzeko, Iruñean, alkateak bilera egin du elkarkiderekin, buruko gaixotasun larriek jotako langabeak margotze eta baratze lanetarako kontratatzeko proiektua amaitu ondoren. Proiektuari esker, 10 partaide, gizarteratze teknikari bat eta pinturako ofizial bat kontratatu dituzte. Parte hartzailei lan eta prestakuntza esperientzia ematea da programaren helburu nagusia. Laneratze prozesuan aurrera egin dezaten gizarte eta lan aztura hartuz eta norberaren autonomia handiagoa sustatuz. 10 parte hartzaileetako 6 gizonak ziren eta 4 emakumeak. 8 133 eta 165 bitarteko desgaitasuna dute, eta 2 165 baino handiagoa, eta guztiak buruko gaixotasunen bati lotuak dira. Horretaz gain, udalak Arrotxapeako entitate eta auzotarrekin topaketa bat programatu du gaurko. Juslarrotxa Zibiboxean, auzoan abiatzekoa den eremu urdinari buruz aritzeko.
Saioa herritarrendako zabalik dago, 8:30 hasiko da eta Iruñeko udalak auzoko hainbat entitate gonbidatu ditu. Aparkatzeko sistema berria urtarrilaren 20an abiatuko da, eta guztira ordainpeko 3.750 aparkatze toki inguru izanen dira Arrotxapean. Martelo Zelaieta etorbideak eta Arga ibaiaren eta Errotazarko kaleek mugatzen duten eremuan. Tokien 182 laranjak izanen dira eta 108 urdinak. Eremu urdinekoak izanen dira merkataritza jarduera handien dituzten kaleak. Dagoeneko instalatu dira auzoko kaleetan zerbitzu emateko behar diren 80 parkimetroak eta 3.500 aparkatze toki margotu dira. Guztira aurreikusitakoen 185 inguru. Seinaleztapen vertikala paratzea baino ez da geratzen, eta eremu urdina abiatzeko bezperan jarriko da. Bertan aparkatzen duten erabiltzaileak nahastea saiheste aldera. Aparkatze arautuko eremua urdin eta laranjen ordutegia honakoa da. Astelehenetik ostiralera 8:30 ordubietara eta 4:00 8:00. Eta larunbatetan 8:30 ordubietara. Bertan aparkatzen ahalko dute sektoreko bizilagun txartela duten ibilgailuek denbora mugarik gabe eta aparkatze txartela ordaintzen dutenek. Kasu horietan, eremu ordinean gehienez ere 2 orduz aparka daiteke eta eremu laranjan egun batez. Ordutegi horretatik kanpo aparkatzea librea izango da. Zeamaiz taldeko Aiora Renteria dugu orain gurekin. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Oraintxe, azken diska aurkezten zabiltzate, ez? Bai, atera diskoa, gure 10. diskoa, estudioko 9. eta horretan gabiz, jendeari erakusten pizkatxu bat zer dagoen barruan, zer dagoen kanpoan eta zuzenekoak eta horrek. 10. diska, ez da erraz esaten, eh? Ba ez, azkenan 23 urte daroaguz, 10 disko, ez gendun espero hasi ginean eta 88an lehenengoko diskoa atara gendunean, baina heldu gara eta emozio handiz, gainera oso bizirik sentitzen gara. Uste dugu disko borobila egin dugula eta gu behintzat emozio handiz hartu dugu eta oso pozik gabiltza eta lortzen dugu emozio hori eta sentsazio guzti horiek publikoak ere eta jendeak ere ezagutzea eta sentitzea, ez? Eta 23 urteko ibilbide hontan, nolakoa izan da? Uste duzu hau dela momentu gorena, ala nola ibilizarete? Bueno, nire ustez azkenean bizitzan moduan gora eta bera zabiltza denbora guztian, ez? Momentu oso onak daude, momentu txarragoak daude. Nire ustez orain momentu oso onenean gaude musikalki super aseta gaudelako eta gauzak zuzenekoetan funtzionatzen ari direlako. Eta, sin más, ez dut uste dela momenturik gorenena, ez? Ez dakit hori zein izango den, baina gustora gabiltzara bai, eta disfrutatzen, eta hori da azkenean garrantzitsuena, ez? Eta hori emaitzan nabarituko da, ez? Bai, azkenean, izan da niretzako, pertsonalki azkenean autoekoiztu egiten ditugu diskoak, eta orduan horrek lan handia ematen du. Niretzako izan da diskorik tensoena, azkenean gainezka sentitu naizelako momentu askotan diskoa egiterakoan, baina ekarritako buelta eta ekarritako sentsazioak izan dira ere askoz ere potenteagoak, ez? Igual tentsio hori gero amaiera ikusita, ematen dizkit lasaitasun sentsazio oso potenteak ere, bai, ez dela pikoak gora eta bera, ez? Eta bai, uste dut dela oso borobila, bai diseinua, bai abestiak danetarik dago diskoan, dantza egiteko, barra egiteko, disfrutatzeko sin más, abesti oso potoloak pentsatzen beste lekuetara eramaten zaituzen abesti horiek, ez? Uste dut oso kompletua dela. Eta 11 kantuz, ez, osatua dago? Bai, egin ditugu 11 kantu berri eta 10 kantu berri eta 11. bat zintzirik da aurreko urtean, aurrekoan, zekaro ja 2020an gaude, 2018an atera zen Durangoko azokarako gure oroitzapenak diskoa elkarrek aterata zan Joseba Sarrenaendian omenezko disko bat. Eta horretan abesti bat sortu gendun, Joseban letrakin zintzilik. Eta hori, pitik esaten duen moduan beti ez genuela abesti hori zintzilik utzi nahi,
eta nahi gendun gure disko baten egotea, orduan berriro grabatu dugu disko honetan sartzeko, orduan 10 abesti barri da zintzilik ere bai. Gainera oso ondo doa, uste dut, diskoan estiloakin eta diskoan parte oso potente bat da. Eta zein esango zenuke dela diskonen desberdintasunik handiena besteekin konparatuz? Bueno, soinu aldetik uste dut dela diskorik zuzenena, potenteena soinu aldetik. Uste dut aspaldi bilatzen genuen soinu hori diskoan lortu dugula. Zuzenekoetan daukagun indar hori diskoan ere agertzea. Egin dugu produktore barri batekin, Kanpirekin, eta berak hori esaten zuen, taldea ezagutu zuenean, gustetan zitzaion asko sendotasuna, urte asko daraman talde baten sendotasun hori, eta hori markatu nahi zuen diskoan, horregatik grabatu genuen danak batera, egun oso konkretu batzuetan 4 egun danak batera inor gabe, kanpoko inor gabe, ez dakizu lan futbolistak bezala zelan egiten duten, horrelako izten direla, konzentrazio moduko olakoak, ez? Hori eskatu zigun nahi zuelako solido hori mantentzea, ez? Eta uste dut hori argi eta garbi diskoan dagoela. Eta gero, zea maiz dago, ez dago besterik, gure abaniko guztian, gure leku guztietan basan dudan bezala, abesti dantzagarrietan edo abesti gogorragoetan. Eta hori da, nabarmenduko nukena beste diskoekin konparatuta, baina hori, zea maiz guztiak eta zea maiz berria ere bai, ez? Azkenean, kontzertu asko ikusiten ditugu, musika asko kontsumitzen dugu, eta hori ere ikusi egiten da diskotik diskora. Dino, nik hori da, nik ikusten dudana, gero zuek entzun beharko duzu eta zuek erabaki, ez? Eta sortzeko prozesua nolakoa da? Sortzen duzu lehenengo igual ezakit melodia, la letra, nola egiten duzu? Bueno, letra da egiten dugun azkenengoko gauza bat. Normalean, eta kasu honetan disko hau lokalean sortu dugu berriro ere. Beste diskoetan igual etxetik, gitarran akorde batzuk, melodiaren bat eramaten genuen lokalera, eta honetan ez, lokaletik atera dira besti gehienak, sintetizadore batekin, teklatu batekin olako baju soinuak egiten, eta horrelakoak, eta hortik sortu dugu. Musika egiten dugun bitartean, nik melodiak improvisatu egiten ditut, beti zinglesez esaten du, zinglesez da ez zer. Badira soinuak ateratzen ditut, melodia bat egiteko, eta hori gutxi gora bera dagoenean, hortik sonoritate horretatik eta ateratzen dut letra bat. Musikak esaten ditu gutxi gora bera. Nondik nora joan, bai. Nire sistema da, batzuek esaten du, basi zaila da, zuk ateratzen duzu soinu bat, saiatzen zara soinu hori ateratzen, eta gainera euki behar du zentzua gero, ez? Azkenean nire sistema horrelakoa da, eta behintzat orain arte funtzionatu egiten dit, aurrera goia ez dakit, baina oraingoz bai horrela egiten dugu. Eta diska ontako letrek, zeri buruz dira gehiengoak edo? Gehiengoak beti moduan sentimendu buruz hitz egiten dute, nola sentitzen zaren momentu batzuetan, sentimendu horrek nola aurre egin, eta sin más, baina gustatzen zaiguna da nahiko zabaluztea. Nik badakit momentu oro zeri buruz hitz egiten dagoen, gauza konkretuak direlako niretzako nire bizitzan, ez? Baina azkenean nahiago dut jendeak irakurtzea eta beragana eramatea, ez? Uste dut sentimendu ezberdinak daudenez, zuk entzun zeinkea besti bat eta zurea egin, zatazu jaun nos gertatu jata, ez? Eta nik kontatzen badizut zeri buruz hitz egiten dudan, hori magia hori galdu egiten da. Nahiago dut zabalik utzi eta bakotxe jakingo du, ze gainera letra asko eta letra oso potenteak diranak askotan txorrada batetik datoz, ez? Ideia bera dator txiste batetik edo ikusitako txorrada batengatik. Orduan gero hori jendeari oso gogorra egiten zaio, azkenean apurtu diozu abestia, apurtu diozu magia hori, ez? Eta orduan nahiago dut gauza asko ez kontatzea. Hori gordetzen dituzu zuretzat? Bai, baina azkenean sentimenduei buruz da, eta beti bizitzari buruz, bizitzak dakar pio bat gauza, batzuk positiboak, beste batzuk negatiboak, eta baina beti aurrera egiteko sentsazio horrekin, ez? Eta gero igual, norbaitek esaten dizunean nola interpretatu duen letra bat, harrituko zaitu, ez? Bai, eta nik orain ez dut kontatzen ze aspaldi, hasieran, pertsona bat etorri zitzaidan abesti bateri buruz hitz egiten, itsaso abestiari buruz.
Eta kontatu zidan, nahi du zurekin hitz egiten abesti honeri buruz, aber zer kontatzen duen, eta esan zidan gauza bat. Eta niz, akeba, eta horreri buruz, hau da, hau, eta hau. Eta, klaro, ja lapurtu nion abestia, ez? Ja, berak ez zuen nahi. Bere abestia beste bat zan, eta orduan janik dena apurtu nion. Eta ez dut hori berriro egin nahi. Orduan, bakoitzarena eta jazta. Gero, lagunek norbaitek galdetzen badit, eta benetan ez daki zer, kontatzen diot, baina holan jendeari ez. Ze azkenean, lapurtzen diozu abesti bat, ez? Azkenean apurtu egiten duzu dena. Eta ez du merezi. Nire etzak nik uste dut, bera aurpegia ikusita ez dut berriro egin. Eta orain, diska hau aurkezten ez, kontzertu pare bat eman dituzue, eta momentuz oso ongi... Bai, kontzertu batzuk egin ditugu ja, eta beti, hasiera baten, beti beldurrarekin gabiltza, ez, egin duzu disko bat, eta aurkeztu behar duzu zuzenekoetan, eta ez dakizu oso ondo funtzionatuko duen, edo ez duen funtzionatuko. Eta, hori beldurra kendu dugu, justo Lizarran egin genduen lehenengoko kontzertua, eta sekulako berotasuna egon zen publikoan, eta oso gustora egon ginen. Orduan uste dut ez dugula... Horrek ja, lehenengo hasiera beldurrarek superau duguz, eta orain disfrutatzen gabiltza, ez? Hori, antzokian beteta, Bilboko kafe antzokian beteta egon zen, eta sekulako ambientea egon zen. Laster, zentraleko kontzertua 25ean egingo duguna, sarrerak ere oso ondo doaz, eta oso pozik gabiltza horrekin, Jimmy Jasen ere egongo gara, Donostian, otsailean 8an gaude, dana salduta 7 zabaldu dugu, eta badoa ere, estatu mailan ere egongo gara, orduan, diskoa aurkeztu emozio handikin, eta hemen nahi dugu jende animatzea zentralera joatea, 25ean, uste dugu egingo dugula kontzertu intenso bat, eta benetan jendeak gustora hartzea eta disfrutatzea. Eta kanpora ere, bazoazte jotzera esan dut Europan? Bai, badaukagu justo bagoaz, ez dakit ondo zein egunetan bizi garen, baina bai, honek egunetan bagoaz, emozio handiz, dirik gehien beldurra moten doztena da hotzan rolloa, baina ona etorrita uste dut ja hori kendu dudala, txamarra hon batekin dena konponduko dut, eta bai, ikustera pizka bat, disko honek zer reakzio daukan ere beste leku batzuetan, ez? Kanporagoaz, Paris, Amsterdam, Berlin egingo dugu, gero Madrilera ere, Madriletik ibiliko gara, Salamankatik, estatu mailan ere badaukagu festival pare bat oraingoz konfirmatuta, eta hori emozio handiz aldugun guztia egiten eta ateratzen, ez? Eta kanpoan izaten duzuen harrera desberdina da, hemengoarekin konparatuz? Normalean bai, kanpora joaten zarenean, kontzertuan jende euskaldun asko joaten da, kontzertuetara, baina badago jende asko zero ulertzen duena, zero patatero, eta berdin zaiela, ez? Gustatzen bazaie egiten duzu musika, ez dago problemarik. Eta, klaro, herrialde bakoitzak ere bere estiloa dauka kontzertu baten egoteko momentuan, ez? Adibidez, Japonen egon ginean, jendea egoten zan zoratuta. Bai, publikoa zan, espase bat gero oso formalak, baina publiko moduan oso zoratuta, ez orduan joango gara ikusten, eta bueltan etorri beharko naiz eta kontatu zer esperientzia auki dugun, horre gauza dira olakoak, ez dakizu oso ondo zer gertatuko dan, ez? Baina behintzat espektatibak eta... Igu emozio handiz hartzen dugu, azkenean zeo zer berria da. Igual hemen Euskal Herrian areto asko beteta dituzu, han argi dago aretoak beteta ez direla egongo. Azkenean, kanpoan zaude, jendeak ezaitu ezagutzen, badakigu argitarri nor garen, baina egongo da jendeak urrengo baterako fijo lortuko dugula kontatzea beste pertsona batzuei eta urrengo arte gerota jende gehiago egotea. Zea maiz ezagutzera ematea. Hori da, azkenean bada ateratzea eta ez da zertan sekulako irtera bat izan behar, ez? Baina gauza da mugitzea, bizirik egon behar da eta mugitu leku ezberdinetan. Azkenean etxean gelitzen bazara, ez? Eta etxea izan leike zure etxea, zure gela edo zure herria bera, ez? Uste dut horrek gauza denak zabaldu egin behar direla. Eta hemen Euskal Herrian oso ezagunak zarete, ze azkenean 23 urte asko dira, eta ze jende mota hurbiltzen zaizue gehien?
Ba, danetarik. Hainbeste urteetan, adin desberdineko Bai, bueno, nahiko sorte hona daukagu, nahiko jende gaztea ere etortzen da. Ez da gure publikoa berez oso jende gaztea, baina jarraitzen dugu jende gazteari eragiten eta jende nagusiagoari, ez? Orduan, gure kontzertutan, ba, esango nuke media izango dela, ez dakit, ba, 35-etik 40 pikura, baina badatoz 20 urtekoak ere bai, ez? Pizkatu gitxiago, baina badatoz, ez? Badago mugimendu hori. Eta beraz, izango dituzue ere jarraitzaileak hasieratik gaur arte jarraitu zaituztenak. Eta baditugu jarraitzaileak, esaten zutenak, euren gurasoek txikitan maiz jartzen ziotenak, ez? Azkenan 23 urte dira. Bai, asko. Karo. Eta jarraitzeko asmoarekin, ez? Bai, gorretan gabiz, pozik gabiz egindako lanarekin, eta aurrera jarraitzeko asmoz. Ez dakigu inok, ez daki zer etorriko den aurrerago, baina oraingoz atera diskoa egin dugu, atera diskoan aurkezpenakin gabiltza, eta aurrera. Behin aterataia ez dago atzera bueltarik, dana jarraitu behar dugu aurrera, eta gero nok daki, ez da denbora disko barrietan pentsatzeko, baina joango gara ikusten. Beraz, hemen Iruñean, esan duzu urtarrilaren 25. Urtarrilak 25, bai. Zentralen. Gero Donostian daukagu otsaiak 7 eta 8. Gero Jimmy Jazz data eskapatu egiten zait, otsaian ere bada. Eta, justo mobilean daukat apuntatuta. Bueno, dena interneten ikusi daiteke. Hori da, badago, Azkoitian martxoan gaude, Azkoitian martxoan 14an, gero apirilean Madrilera goaz, Karakol salan egon behar ginen, baina arazo batzuk egon dira eta sala aldatu dugu eta Kopernikora goaz. Eta gero bari, Sansan festivalera Aste Santuan, Uda aldea Tsunami festivala ere Gijonen, eta bueno, ateratzen danari aurre egiten, eta pasatuko gara ere Salamankatik, eta... Zuek ikusteko aukerak badaude? Aukerak bai badaude, Getxon ere egongo gara, eta bueno, badaude aukerak gu ikusteko, bai. Internet bidez ikusi aldira, bai Facebooken, bai gure web orrialdean, eta bueno, saiatzen gara... Hortik informatzen. Informatzen, bai. Azkenean garrantzitsua da internet mundu hori. Debate handia eduki dugu dela minutu batzuk, beste leku baten horreri buruz, bai hitz egiten egon gara horreri buruz. Eta bueno, bai, azkenean leku guztien hor ikusi leike non ditugun kontzertuak eta... Eta edo nori gustatuko zaiola, ez? Nire ustez bai, oso disko erresa da bai sartzeko, eta zuzenekotan funtzionatzen du oso ondo. Azkenean danetarik dago, negar egiteko, dantza egiteko, emozionatzeko eta saltoka ibiltzeko, ez? Ongi orduan, nahi baduzu besterik gabe gonbidatuko dugu jendea? Bai, etorri daiteztela gu ikustera 25ean, uste dut oso posik aterako direla kontzertutik. Espero dugu. Bai, gaina ez dokumentatu, saiatuko gara Sua taldearekin egingo dugu, kontzertu hori, orduan uste dut oso interesantea dela. Hori Zentralen, Maruriko taldea da, Bizkaitarra, gazteako maketa lehiaketa irabazitzuten ere bai, eta neskak ere hor daude aurrean, kantatzen oso bajua eta abeslaria direla biak neskak, eta bueno, uste dut izango dela gau oso interesantea. Etorri zaitez. Bai, noski baiet. Mila esker. Zuei. Aiora, eta nahi duzunean, altzara etorri berriz kontatzera, nola joan den... Perfecto, gerituko gara orduan. Venga, gur. Gaur gurekin platoan ditugu Jon Irazoki eta Lorea Lizarreta. Kaixo, arratsaldean. Arratsaldean. Zu moduz. Ongi. Etorri zarete, egin duzuelako ganbera hirukote bat, ez, zuk Jon, eta Lorea zuk ere ikuskizunean parte hartzen duzu. Bai, dantzari. Halaxe. Eta nola sortu zen hirukote hau edo? Ideia txikitik sortu zen. Nik baztanen bizita eta barnuen gogoa, aspaldi samar musika serioski edo modu honetan egiteko, ganbara musika norbaitekin. Eta pianista bat bilatzen nahi nitzela, Amaia agertu zen, Amaia Kordoba, bistaz ezaguna, baina musikari bezala ez. Eta bat egin genuen biek, ongi zetorkigulako ensaio modua eta uste dut, hasi ginetik hartu nila, hemen zerbait berixia honek merezi du.
Eta hasi ginen, poliki. Eta berehala genuen repertorio polit bat gure ustez, eta sendo bat ere, bai? Eta kontzertutxo bat egingo dugu. Eta bikiarte hortan sortu zen, edo sartu zen, hirukotea sortu eta sartu zen Jorrik Troman. Jorrik Troman, segurazki jende batzuk ezagutuko dute, Jorrik da Nafarroko Orkestako lehenengo kontzertinoa. Hau da, zuzendariaren ondotik, kargu garrantzitsuena duena, Nafarroko Orkestan. Futbolarekin alderatuz, Osasunako kapitaina litzateke Jorrik, kasu honetan Nafarroko Orkestan. Eta genekien ere, baztanen bizi zela bera, espaldiko urte hauetan, ez genuen elkar ezagutzen. Bino kasualidadeak ala dire, eta berak hotxekin zuen laguntza eske, eta laguntza eskari hartan, erran genuen zertan ari ginen, eta entzun nahi zuela. Izugarri musikari hona da, bino pertsonare bai pertsona ernea eta denaz interesa duena. Eta Amaia eta Bio joan ginen, berari jotzera, eta pensatun parte hartzen duen kantaren baten, igual animatuko da. Eta entzun zuen, eta bera larantzuen, nik parte hartu nahi dut hortan. Eta jogu harritxuta, bera paristarra, euskal musikaz gehiagietzekeena, nahiz eta hemen jotzen ari den, eta batean, segituan ikusi zuen, nik hortan nahi dut. Eta ziginen kanta guti batzuk proposatzen, bino berak errantzuen, ez berak buru belarri nahi zuela, eta parte hartu nahi zuela kontzertu osoan. Eta hor sortu genuen hirukotea. Eta hirukotea formaran hartzen ari zela, eta ikuskun joan badugu material polit bat eta kontzertu formatu polit bat, honek dantzari batzuk behar lituzke. Egiten dugun musika tankeragatik, gerotarikiago. Eta orduan Amaiak errantzun ezagutzen zikula Lorea eta Oiana, bidantzari unak errantzun berat finak, guk ez genituen orainik ezagutzen, eta proposatuko diet. Eta hortxe sartu ziren bertzeria. Bai, alaixen ere eskatuta, ez? Eta hor algenuen egiten, hasieran pare bat dantzakin eta azkenean gero eta gehiago. Osa, animatu zineten hasieratik zuek. Bai, berdingan zertaz ez, ezta? Hora, goz desberdin bat, ez? Normalean egiten dugun dantzatik, eta erronka isa. Nik uste dut erronka izan dela denentzat. Hau da, denak atera gara gure konforgune hortatik, ez? Famadun hortatik. Azteko hirukotearen formazioa, uste dut lehen estrainekoa garela. Nozpait egin dire gauzak agian instrumentazionekin, bine hirukote bezala biolin bat, txistulari bat eta pianista bat, ez dago bertzerik. Eta errepertorioak arri hartzen instrumentu horietara. Orduan denentzatzen izan da denbora guztian, eta oraindik. Bilaka, zuek ikusi gaituzten saiatzen ere, hau nola egin, ura nola ekarri, gure asmoa da musika horri interpretazio bat ematea, baina aldi berean hirukoteak horri aberastea, bertzelazuk zentzurik, ez dugu jo egin nahi baizik eta hirukote horrekin aberastu nahi dugu repertorio hori bertzelazuk zentzurik. Dantzariekin gauza bera. Horretik, eroso gaude denak gustora, baina beti gaude denak bilatzen, probatzen, eta dantzariekin ere nik gustot berdintxu. Bai, berria delako, ez? Igual ez da inoiz egin... Bueno, azkenean bere jotzen dituzten kantak dire euskal kanten oinarria dute. Olen guk ere euskal dantzen oinarrizko pausak ibiltzen ditugu, baina moldatu behar gara, beraiek ere musikori moldatu dutenez, dantzaren moldatu behar dugu. Bai, adibidez dantza batzutan, dantza bat hartzen dugu oinarri eta horren gainean egiten ditugu aldaketak, baina bertze batzuk dire zerotik sortuta, gure pausekin okurritzen zaigunan. Horren koreografiak ere sortzen ez? Bai, argi eta garbi. Eta ze kantu jotzen dituzue, esan nahi dut ezagunak dira? Abiatu ginen txistu eta pianorako repertoriotik. Hori genuen eskura eta gaina gauza berexiat bazen baztanen kokatu genuen, ginela, ez gara baztandarra etenak, bino antxe elkartu gara, eta Aita Donostiak eta Aita Hilario Lazaran Lizarrako hark, bazuten alako repertorio eder bat txistu eta pianorako Lorenzo Ondarrak egiarran moldatuta. Hiruek kaputxinoak ziren, eta hiruek bat egin zuten, Aita Donostiak eta Aita Hilario Lazaranek elkarre ezagutuz eta elkarrekin musika eginez, Lekarozko omentuan. Orduan baztanen, eta bazeukan bere interesa uraldetik, repertorio izugarri polita izateaz gain. Hortik abiatu ginen. Horretik horko musika desiente dago. Baina bi hauek egin zutena zen herri musika oinarri hartuz, maila klasiko edo kultuago batera eraman. Moldaketak prestatu zituzten modu klasikoan, ganbara musikaren moduan. Eta hortan parte handia izan zuen, erran dizuet ere bakaikokoan noski da, Lorenzo Ondarrak ere bai. Berak egin zituen pianorako moldaketa izugarri honak, bertze formaturako idatzia zuten horienak.
Eta gainera horrari ginela, bueltaka, Aita Donostia ezagutzen dugu konpositore, musikologo bezala, pianista, eta Hilario Lazaran pianista eta baita txistulari bezala. Hori ezagutzen genuen. Baina non tarten aurkitu genuen, igual ez dizugu aipatu ere, Lekaro zen biolinak ere bazuela bere lekua. Posible alda, guk eratu dugu kasualidadez hirukote bat, eta hirukote hau Lekaro zen bazen. Aita Donostia biolinista zen ere. Eta Aita Donostia eta Hilario Lazaran Lizarrakoak bat egiten zutenean, antza egiten zuten Aita Donostiak biolina joz eta Hilario Lazanek pianoan. Halaxe egiten zuten musikaan Lekaro zen. Orduan, ze gauza, eta txisturako idazten zuten. Orduan, hiru instrumentuak antxe zebiltzan bueltaka, ez? Bada kasualidadea, oinarri honekin lehenago hemen musika egin izatea. Eta hortik abiatu ginen. Noski ez da hori bakarrik kontzertu, hori da oinarri handi bat du hor. Hor daude dantzak, sagardantzak, euskal dantzak, ezpata dantza. Ere bai jotzen du karrika eresia, mutilen karrika eresia, kalako batzuk. Baina, gogoa genuen, musika gehiago egin nahi genuen eta zabaldu egin genuen, errepertorioa. Eta euskal musikarien artean Jose Oleizola sartu genuen, guri diren zerbait. Denak elkarrekin zerikusia duten musikak, hori bai nahi genuen alako hildo bat mantendu garaiari dagokionez edo musika tankerari. Baina gero badire alako perla batzuk ere apartekoak, ez? Magin Mage hori Frantziako musikari batek idatzi zuen Le Basque eta La Bizkaien. Izen horiekin argi dago guretaz ari dela, baina bera musikaria frantsesa da. Eta berak idatzi zuen nola irudikatzen zuen euskal musika. Eta hori idatzi zuen konposizio batean. Ez dakit euskal musikaren antza handia duen, baina musika ederra da, grazia egin zigun eta horiek ere bildu ditugu, gero Jorrikek proposatu zuen musika klasikoko alako pals bat ere, La Poupée Balsant, frantsesez, eta hori ere badago, zen kontzertu osoa ez dugu hirukotean egiten. Zatitxo batean bikoteak ere osatzen ditugu. Saiatu ginen ere formazionen atal guztiak lantzen, hau da pianoa txistua, pianoa bibolina, eta momenturen batean baita bibolina eta txistua bakarka ere. Hori momentu txikita, Bai, ez igual badirudi ez dutela oso ongi enkajatzen, eta bera, esperimentuak egiten, ez? Eta gero norberak ikusiko du, bai, ez, baztanen jendea ohartu zen esperimentazio hortaz, eta denetik entzun genuen. Nahi erantzio, zirudin momentuetan bi biolin, edo bi txistu ari zirela. Eta hori entzun zuenak bazuen, belarriat zuen guziz galduta, zeren bi instrumentuak izugarri aguduak izanik, nik uste dut tesitura batzutan elkar hartzen dutela, kasik, ez? Hain desberdinak izanik, eta bueno, hoxe egin dugu ere bai. Egin zenuten lehenengo kontzertu bat, ez, Elizondon? Bai, ekainan izan zen. Ekainan 15. Pixka bat horrela ikusteko ea zer gertatuko zen. Bai, eta guk bideren gehiagi prestatu gabe, zerbaitin improvisazioa edo. Denak, gauza, hasi zen familiako historia. Gero Baztango udalak ere izugarri jarrera ona izan du gurekiko. Zeren ikusi genuen ensaiatzeko leku ederrago behar genuela. Eta Baztango arizkunenea, kultur areto hartan, badago piano eder bat. Kokola erdiko piano eder bat. Eta eskatu genuen, ensaioren bat egitea dugu, eta udalak berehala baimena mantzigun eken dituen ensaio guztiak egiteko. Bai, guk ere dantzetarako hango ispilon dantza gela, Eta disposizio hori ikusik erren, emanaldi bat egingo dugu aztanen, ez? Ezagunentzago eta hau probestuz, baina gauza ditu zen. Bai, jende asko horbildu zen. Bai. Espero ez genuen arreran ikuste, Bai, eskertu genuen, eta badakit nik ezagun batzuk adibidez bueltan joan ziren ezin ikusiz ezin adituz, eura ez da aretu izugarria handia, baina gainezka egin zuen. Jende xutik eta... Bai, eta batzuk hori lekuatzen ez da proposare atzean, eta entzen, nik ez dut ez da entzun ere, zen ez zuen merezi, hain atzetik eta hola. Eta horrek eman zitzuen indarra edo ideia gero beste kontzertu bat egiteko? Edo nola izan da hori, ze orain Atarrabian eskeniko duzu kontzertua, ez? 31. Zut, animoak bai hartu genituelan. Eta gero jendeak ere publikoa bertan garrantzi, nola ez duzu mugituko, ez? Nola ez duzu, eta batzuk ere entzutera joan izan ez zuten batzuk, izango duzu berriz, eta ez dakiz, Eta tartean sartu zen ere Ramon Andres musika eta filosofoa, musikari eta filosofoa bera musika munduan aditua handia da. Baita literatura arloan ere, eta antzegon,
eta berak edarantzigun, berak ere opatu gintuen, ez? Honek hau zabaldu behar duzu, hau gauza berexia da, gauza berritzaile eta interesgarria, eta hau utziko duzu hemen. Eta orduan pentsatu denon, proposatzea kulturretxetara. Eta Lorea eta Oianaren kasuan eskatu genean parte hartza handiagoa egintzen zatela, denbora gixagokin. Bai, eta ja kontzertu hontarako bizpahiru dantza gehiago izanen dire. Bai, ze azkenan ekainetik urtarrilera arte pasada denbora, ez? Orduan, izan duzu igual denbora gehiago prestatzeko. Bai, eta sarekin dituen gauzak pixket osatu eta berriekin ere lanean hasteko. Argi ikusi genuen dantzarienak ere, guk ez genituen ezagutzen handizudan gizan, Amaia bai, denei gustatu zaizkigu, hiru hori, eta ikusi dugu elkarlana ederra dela, eta gainera ikusgarritasunari begira, ederra dela, nahiz eta doinu horien moldaketak berexiak izan, koreografiak pila laguntzen diola. Bai, ikusteko bezala ez. Eta hor nabaritzen da gehiago herri musikaren hildo hori, ez? Moldaketak desberdina dire, instrumentazioa, baina biran ondagoen sagardantza, ez dakitze dantza edo... Eta orain, esan daiteke nolabait emanaldia itxia dagoela edo jarraituko duzue gauzak gehitzen, berritzen? Bueno, itxia ez dakit noiz bait izten diren, ez? Beti igual berotzen gara zerbaitekin eta beti dago zertan hobetu, zertan osatu. Eta gu musikariak erten dakuten era moldatzen gara. Bueno, alaxe, bukuk ere ez dugu argi izakien. Hemen, Atarrabiakoan nik uste dut bideratu samar dugula. Inoiz ez dakigu, iarran elkartzen garen aldioro... Batean norbaitek ideia bat badu... Eta baliteke egunian berean, denago izan genolako. Oroitzen izan ginola, momentuan berean, hau egiten badugu eta hintxe dugu kontzertua eta aldatu genuen. Orduan, bueno, dena gara, hauek ere bai, dantzariak ere dena gara niusote ideia deixenteko jendea, eta isilik egoten ez garenak denak. Eta, bueno, bakotxa proposamenak normalki proba egiten du. Gauza batzuk ez tatu iken ditugu, ez zaizkigulako gustatzen, edo bai, edo saiatu eta probatu hortako hobe. Eta nor animatuko zenukete joatera zuen Atarrabiako emanaldia? Nor gozatuko luke hor gehien, uste duzu badagoela? Bueno, nik uste publiko zabal bat iluzatzen altzaiela, ez? Bai musika klasikoa edo ez, ulertzen duenari, baina beltze gisa ere, ikuste erreza izan daitekela, pentsatzen dut. Hori Elizondo nabaritu genuen. Bai. Zegoen publikoaren zati bat, kontzertutara joatera, oitua zegona. Eta horiek gustora dituzu den, nik uste. Zegoen bertze publiko zabal bat, ez zuena oiturarik alako kontzertutara joateko, eta nik uste batzuk erdi beldurra joan zirela. Zer ez da izango da. Eta denak atera ziren animatuak. Eta batzuk zen bertzean, errepertorioak laguntzen du hasteko, ez delako dena musika klasikoa, baina badauka oinarri bat. Doinu ezagunak, dantza, herri doinuak laguntzen du. Gero hauek agertzen direnean, dantza denek gustora ikusten du. Halako goza politak errekonozitzen ditugu, dantzak, ikusten dugu aldi berean zelan politain duten horren gainean. Eta nik uste dut orokorran neko giro honean joaten dela ikuskizuna. Bertzaldea, Amaia, Jorrik eta Hiruek ere zerbait aipatu genuen kontzertuan bitartean. Uste oraingoan ere, pixko bat Amaiak, bera musikologoa izanik, pianistaz gain, azaldu zuen pixko tildo historikoa, autoren gainetik, axaletik, baina lagundu zuen nik uste dut kontzertuan aria jarraitzen. Jorrikek azaldu zigun egun hartan musika klasikoa eta herri musika nola uztartzen ziren, ez bakarrik hemen. Baizik eta berak duen mundu sinfonikoaren ezagutza handi horretik, erakutsi zuen nola musika klasiko haunitzek daukaten oinarri herri musika, nahiz eta uste dugun bi mundu aparteko direla. Eta nire honek esplikatu nuen pixko eta hirukotearen ezaugarriak eta hola, eta nik uste dut horrek ere lagundu zuela... Bai, hildoa edo eramaten kontzertuana. Dakienantzat eta ez dakienantzat, denentzat beti dela... Eta sarrerak ze erosi daitezke online, ala bertan... Online erosteri badaude ja, 3 eurotan, eta egunean bertan salduko dituzte 4 eurotan. Urtarrilaren 31an, Atarrabiako kulturetxean. Hortzirala 8etan. Bale, orduan besterik gabe ez, jendea animatu dadila. Bai, hoxen, gustora. Ura betetzen bada gustora. Ikusi duen jendeari gustatu zaio, ez, orduan? Harrera ona. Bai, izan zuen harrera ona eta guk ere gustora egin. Bai, guretako ere impulso bat segitzeko lanean. Bai, nik uste neko energia sortu zela eszenarioan denen.
bortzkotearen aldetik, ez? Eta publikoak parte hartu zuena. Egia. Orain Atarrabian badute beste aukera bat, ez? Hoxen eta. Bueno, mila esker, zure etortzeagatik eta guztia primeran joan dadila, urtarrilaren 31an. Ea, la den. Goazen orain, aste hontako agenda errepasatzera. Gaurtik hasita, Yamaguchi Tori jaialdia ospatuko da kultura japoniarraren inguruan. Ekintzak aste osoan zehar izango dira Yamaguchi parkearen inguruan. Bihar, errezital poetiko musikala izanen da Kondestableko Zibiboxean Pantxis Bidarten eskutik arratsaldeko 7:00. Sarrera librea izango da aurretik gonbidapena hartuta. Ostegunean, ipuinaren ordua ospatuko da Arrosadiako Zibiboxean arratsaldeko 6:00 sarrera librearekin. Larunbatean, aurrendako safari euskarazko antzerkia egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:00. 3 urtetik gorako zuzendua dago eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Hurrengo egunean, igandean, Asterix edabe magikoaren sekretua zinema euskaraz egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6:00. Sarrerek 2 euro balio dute lehenago erosiz gero edo 3 euro lehiatilan bertan erosita. Egun berean, igandean eta 6:00 ere, baloreak egongo da baluarten. Sarrerek 12 eta 16 euroko prezioa dute. Larunbatera arte gainera, dance jardunaldiak ospatzen ari dira Iturramako Zibiboxean. Eta urtarrila osoan zehar, urtarrilaz Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Bukatzeko, otsaiera arte, 3 ari hori erakusketa bisitatu daiteke Ziudadelako labean. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Zea Maisen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu gaur gurekin izan baititugu hemen. Beraz, ongi izan, eta bihar arte.